zuek, ze modu, zongi etorri beste bideo batera. Gaur aztenga aste honak, serixe honekin, eta ez dakixen handako zer dan aste honak, pues da, YouTube konsumitzaileak balin bazate, pues YouTubeen itzen dan serie bat, osagango duzu zer dan, eta bestela, pues hori da, egunka grabatzia bideo bat eta editatzia, baina, hori da, eskizakit hori oso ondo nola deitzen dan. Baina, nik itzen dutela astekua, porque ez dut ematen bestela eta jendia bizin bia da. Así que hori, deitzen da aste honak. Astia eta gabonak, no? La kombi. Eta hori, gaur astelena, aginduak bat, gaurri baien gona, zereneke baitxo, askotan ikusiko zinuten hemen, porque beti gare batera. Eta hori, astelena azteko gozaldu eta hori dena, eta hori noia liburutegira, porque gaur metetxetik lan, eta etxian ez dut ditzen ezebe. Hola zuek, seguramente zuentzat ez da denboraik pasau, baina, dia ordu bexala orden gutxi dauket kriston guztia eta kriston txuxa guria. Egon naiz super konzentrauta, en plan, eta jasio dut super notizia hon bat, lanerako, que me ha motivado mogollon. Así que hori, astelena hobetzen. Txarlita honetan, nahi dutzuet kontau, gaur, goienak itzen ditu 25 urte. Eta orduan nimi da, ez da gala, ez dakit nola deitu. Goiena ez dakixen handako zedan, da gure eskualdeko komunikabidea. Eta ni bertan egon nintzen lanian, leku desberdinetan, eta orduan gonbida behin da, uste. Claro, gonbida behin da baina eske bertan lan itzen daben, edo indaben jende geixo bai. A.K.A. Panto, nire lagun Panto. Panto asko jakiko zuezein dan, hori nire txamarria botata. Eta ez dakizuenok, da, beste ditzen da iratira oskin, baina karo, nire ez da Panto, la Panto. Pantok eta bitxok zeukagun gaztean atal bat, atzaletan gu programan, Ibon Alain eta Maitekin, eta aspaltiga lagunak, eta zeukagun atal hori, eta juten ginen olako mierda danetara, porque ginen un circo de personas. Zuek, egon da un pequeño problema de los acontecimientos, de repente nago hemen, Pantokin! Eta, aldatu nahi zerropaz, behitu, azkenian eman duzta denboria, baina, no sabes qué me ha pasado. Karo, belarretxako honek, neuzkan bukatu gabe, eta nahi neban bai jantzi. Pues que he hecho korrika insulua, eta jarrikat bakarrik lotitekin pegautatzekoa. Y no esperaba que se sekin, orduan, geratu gat pegauta pixkat, baina ya está. Ya hemos solucionado el problema. Orduan, noin inbiot bukatu makillatzen, ia jaso eta bagoiaz. Perfecta. Zuek helduga, eta hemen dago fotokoletik pasauga, evidentemente, Panto eta Bixok. Irtenga fotokolo ateetik eta beste batin sartuga, honetan posau dugu aberriguak, como buenas señoras. Baina, elagetxo batzut, porque ya hasi enviada, hor da, haulan dago asuntua. Bakardadean biluzik dantzan. Komunia indartzeko tresna izatia. Eta hori, balixuetan oinarritzu eta egin dau. Bertakotasuna, euskaran aldeko konpromisua eta gertutasuna. Beste 25 urtegatik, goiena, zuekin, Ines Osinaga. Zuek, ja bukatu da eta hartu dugu ardo zuri bat. Eta ertenga kanpora, porque aquella señora quería fumar. Se pasatzen, hemen dari obrak, eta karo, nago nimen con una copa de vino, eta Panto que tardó esta una foto camuflada con las sobras. Eta behitu bera. No, zigarro bat. Eta, hemen, atzeko gauza honetan, da sukaldia. Osa, da biz, janarixa taraten hemendik. No seremos las más listas. Zigarro bat erretzean joa. Katerina superona. Ni jaten gero gasa. Etxo un kristoko kuartotik erakusten dutzuet. Poltzia. Goienako aldizkari bat. Argitalpen berezia, goien, 25 urte, zure historioi esker denon historia. Egute gisa, que da super petit. Así que, nik izan jet, hau zukaldian pixkat kaldu itzen da, baina, guai dago, porque da, jaixen inguruan, justo hau da elgetan, uste dut, esan dibela. Eta dago, jai bakoitzeko, como argazki bat. Eta bergara bebeia gertzen da.
Eta gero, xokea da honekin. Porque nik aterkin danak apurtu, galdu, edo, bueno, ez dakiz itxoten. Azkena ez, porque da superpolitz animal print, orduan bereziki ondo segintzen dut, baina espeletako aterkin bat. Osea, de los buenos. Evidentemente, bueno, azkenean, edabide batek matotzun aterkin bada orduan, publi pixkat eukia zegan, baina, bueno, que no estaba un poquito, igual. Espeletako aterkin bada, Egunon, zuek, asteartea, dia sortzirak, orde gutxi edo, pasauta, eta noia Bilbora. A ver, que nos depara, gaurko egunak, eurixo. Hola, zuek, egunon. Bueno, heldu naiz Miribilara, nago zer ditan, porque txamarrote, hau, eske, ni begiratu eta euneko lartamarreko eurixo. Kriston hotza, pues egin dut txamarra luzia. Hiltzen, beroz, hiltzen. Eta gainera baikarri dut balaklava, que dago hemen poltzan, pues, erde jauzita, tío, en sí, que cierco. Vale, zuek bien de tonta, porque neukan jarrita modo foto, també grabau, neukan foto ateratzen. Bueno, hori neukana esaten, que izan da super guai, joder, ze zarata. Bueno, zuek, neukana esaten, egon dala super guai, porque m'han ditxu nire uniko irakaslia izan zen, Idurrezki Isabelek adierazpenak, eta hori izan da, logua, zema denbora bere ikusi gabe, eta bera izan Xabi, maika telebistatik, nire klasik idia izan dakua, eta hori egon gago goratzen Idurren klaseak eta plan. Ja etxian, zuek nago fatal. Osa nire ustez, desenplau egin naiz, mogoion. Taukatu lanko mogotaka guria, ez dakit. Txon kristo. Orduan, noen, pentsau dut. Dala, honena, pijamia jastia, noa eskaltzia, talo pixkatitxia. Ta berbezela nagoan gero, bezirikoan nago. Eski gainera bezkaltzeko leka patatak, eski no me apetece nada, osea, no me pega nada. Egon eiz, sofan, mantia, bultzaberua, pijamia, en plan, hola, medio muerta. Eta esan neike zeo beto nagoela. Osea, igual erarpo gixak izo gori zaten, baina nire pentsau, beto nagoela. Azkenean, zinera guaiaz, jantziot. Bueno, azpitik daukat, eski, pijamia. Baina jantzi ditut maia batzu, eta polar bat, egin dut bakadia bat afaltzeko, eta azkeni erakutzi batzuek. Bai, belartxako gabe nago, jendia flipa guitzen dago, baina eski etxeka egon ahora, pues ezin dala. Así que jantzi bat daukaten plumifero gorduena, gero manta bezala erabiltzeko, eta dagoiaz. Bueno, ia gaztetxera heltzen dago, kartela sarrera, eta ez dakixen antzat. Bueno, que geixeno jakin gozue, supongo, porque bergara den burukoak zate. Bergarako gaztetxea, kartzela bat, zan, berga etxedetzen da kartzela sarra. Eta hori, pues, zinia da ziaga baten. Otxera, kutz bete. Bueno, hori ez da ikusten, baina mendik, ustean dozue zinia. Pues zineko jendia, ibai konfiguratzen, dare bergarako zineko butakak, hori de decoration, eider palomitak eitzen, txara erratza pasatzen. Atrenean erratza aurkitzen. Txara! Eta pues, hor ikusten ditugu pelikulak. Bueno, egunon, azkena euskeraren eguna, juhu. En sí, beti nizan doztelo zein euskeraren eguna bea gaur. Zero, ez dakit. Últimamente, ez dakit zela esplikau hau, zen que suene raro. Ez dakit, uste dut jende asko zabaltzen ditxula euskeran aldeko diskursoak, baina gero ez da bela eramaten praktikara. Eta horrek emateko ez da hainbesteko amorrua, que pixkat nazki hartu jarko gunei. Zeot zitzen da benkalian. Belarrexo kongelau. Baina, bueno, jandot el mugako tortilla. Que bueno dagoen, es que superrona. Gainera, esan da oli erreka, hau da benetan bergarako tortilla ikorena. Zango, joe, onena ez dakit, baina oso ona dago eta benetan eski dago super ona. Gomendatzen dut zuet, etortzia probatzera.
Hola, zuek. Bueno, daukat hau dana, hecho un Cristo, porque Maiderrek deitu du ez da onga telefono ez tukutuku. Maider da, nire, bueno, es que Maider da que se dan, esto te explico behar zein dan. Olivier Goyes Durango Jasokara, que me encanta, o sea, me encanta Sokia, me encanta hor, tipo, el famoseo, no sé qué, ikusi ze gauza berri edala de Ben. Es que es mi salsa, es que me encanta pila bat. Bueno, kontua da, que Olivier Jasokara goia ziela, eta eduki batzuk grabau egula, eta, pues bueno, nola grabatzeko, sin más hemen, pues materiala begiratzen ze daukatenik, saldoten eruan, ze errez. Mobiak nagon gragatzen, porque kamari atxean lagadot. Euskal Herriko itzuli haitzen, ni palo, Baina hori etxetik, etorri zehar nahi kalera, main gimnasia ritmika kongo txelean bila, eta zuez ikastolara, noi? Hola zuek, bueno, komplego dokat asuntu eta hemen nago, jende honekin. Ez que raiderzak ez dira irten zuek, important jat, sentitzen dut, baina ez asko. Nuga gaur raiderzak. Hori da. Ez. Gugaz wildcat. Goiaz, azokara, mata betxetik bota duztela. Bueno, zuek, elduga azokara, juhu, elduga berandu, ez dugu kurri du ate irekiera, baina, bueno, jende pila dago, ez dakitzeo zentzungo dan, baina, bueno, erakutzingo zuet. Eta ikusi zaitzudan ere, bet! Zuek, nik bioterekin argazki bat. Hola, zuek, bueno, izan da, kaos bat, zuek, geratu gataz, kauduta melanpia denbora, niñato pila bat, sin más. Ez que, ziren, umiak, ziren niñatuak, gainera, azako erderaz berretan, ja batzu esan indotzen, demolan, helik euskeraz, porque sobraua, pentsatu jat. Eta ez zengo ez pintxoa jatera, eta gero grabia ditzugu pare bat gauza eta beste bat atzaldian. Kaixo, onotarra baien gaz, Durangoko azokan, jente larrei, hori izan bida, ume asko, baina ja oinfaningo di eta ontxikusiko gondo azokiago. Ereziko bizarko sarrera kontzertutarako eta hori xe. Yo me quiero ir. Ahí. Buah, qué guapo, Motor nahiko ondo zaretela. Bueno, sin más, kontatze dutzu eta Sokia. Jende asko espainolez berbetan, bertzau jat. Ume asko, oso agresivo, o sea, tipo, korrika, super mala experiencia, no lo recomiendo. Bai, isa ume bat akabau dut. Otras hazañas. Eta grabau dugu Janire eta Jon Kasekin, Janire engantzau indot, de una manera, sentitzot Janire, pero es que venía super bien. Eta artisten bideoak grabau dugu, azkeko bat grabau dugu, eta ez dugu gixo grabau, no? Rekursuak, eta porretxekin argazki bat atera. Bueno, me he dercaterado esta, evidentemente. Bueno, zuek, hori, que gal, la cosa menos seria que puede haber. Eño, ikusten es súper guapa, qué favorecida me veo. Bueno, en fin, es que... Eludia ya nire lenguzuak ezakin ondaren, baina ezken ninoet ikusi, alixo eta maiertak zinua porretxik guztian. Hola zuek, egunon. Bueno, atzo gertu zineten pixkaten el aire. Ez que etxera jo nintzen, eta 10 ordu bindetxut lo. Descanso máximo. Hori behitu berrixak. Eta ez bez, second day, gero huelten biot etxera. Euskal Herrian! Euskara! Euskaldunak geu gara Euskal Herrian euskaraz dugu hitzitan jora lan eta bizi euskaraz eta ojara goaz. Hori, ordean, iruzurra da. Euskarak egiturazko zapalkuntza jasaten du. Eta Bukatu da man, Nixa eta jo honek, eta bain etorri gara editatzera. Gabez pasatzen bideoak. Eta gero ja bagoiaz, gure etxera. Jendia dago, que entusiasmo! Hola zuek! Bueno, ja buelta honga Durangoetik eta etorri niz etxera mobila kargatzen jartzera, eta aldatzera txamarre, eta nire ama dago etxen honek, bonjixak beti eramate gotenak, porque ja sekina daukat eta ez du nahi dutxau. Ja dutxauko naiz bihar. Independentzia! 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 Independentzia!
oldarraldi erreakzioaren aurrean ofentsiban kokatu gara. Bueno, zuek, bukatu da manixa, Hola. omenaldia berak gestionau dau. Que agobio, Bueno, que agobio. Ahontxe gaztetxera goia, zeu zapalduta gaztetxera. Gaur jurgia gaztetxean dileixak, Hola zuek, egunon, bueno, egunon, más bien eguardion. Atzo lusatu ginen. Hola zuek, ze moduz, bueno, hemen bukatzen da ja bloga, ze ja da igande iluntzia, eta orduan bihar ja, pues, datorren astekoa grabatzen hasiko naiz, eta bueno, daukat, bueno, ez dakit, sorpresa edo deitu, baina bideo honetan komentatzen duzuen hon artean, egongo naiz zozketatzen belartxako honek ez dira fosforituak, osea, ez dira fosforituak. Ez dakit nola erakutzi, bueno, jarriko dut gero argazki bat. Euska ber, ez dakit nola erakutzi izan. Holan, hor ikusten da, berde hori, brillantina pixkatekin, nire ustez super ponibliak dira, eta hori orduan animatzen zaitxuet komentatzera bideo honetan, eta orduan pues, hartu halko duzue parte, eta zozketan irabazliak, oza, izango da, aste azken erarte, bai, eta aste azkenian, ingo dut zozketia, eta datorren asteko bideoan, jungo da, edo, bueno, komentarixotan ipinikot, eta instan be bai, así que, bueno, espero dut gustatu izana, eta datorren astean gare.